Eskerrik asko Brian Gorriari, kirolkudaketaren sektore lan prekaritatea arbuiatzeagatik. Eta bidezko hitzarmen bat aldarritzeagatik. Hiru hilabete daramatzagu etengabe aldarrikatzen, eta patronalak ez du inolako borondaterik erakutsi proposamen bat adosteko. Soldatak ez datoz bat egungo egoerarekin. Kasu askotan, egunean, lau edo bost ordu kateatzea lortzeko, beste kirol instalazio batzutara joan behar dugu. Sektoreko enpresek elkarte bat sortu dute haien artean, Nafarroan, eta ia merkatu osoa kudeatzen dute kirol kudeaketan. Ez dira elkarren artean lehiatzen. Prezioa jaisten dira, eta langilearen errotazioa oso ohikoa da. Langileei banakako lan baldintzak hobetzea eragotziz. Hori gertatzen denean, ez dute langilea berritzen. Gure lanak, askotan, arriskuak eta esfortzu fisikoak dakartza, lesio moduan ordaintzen dena. Enpresek ez dute laneko arropa ematen, eta kasu batzuetan, plantilei presio handia eragiten diete, onargarria dena baino gehiago. Benetako lanetako indarkeria dago, ez dituzte protokoloak betetzen, eta bakoitzari ez leitzen dizkioten lanorduei presionatzen dute. Oso atxeka batuta gaude erakundeekin, batez ere udalarekin, tartean Barriengoarekin. KPI-a igoz zaie enpresei, baina horiek ez dute eraginik langileengan. Erakundeek ez dute ezer egin gure alde. Argi daukagu oso garrantzitsutzat jotzen dugu horrelako elkartasun sareak eratzea. Lan eremu prekarizazioa etengabekoa dela ikusten baitugu. Gora langileen borroka!